Sarrera duzuen kutxan
Jaun Andreok, pilota zaleok, egun ondizuela, zer mauzarete? Bilabonan gaituzue, amasa Bilabonako beharzana pilotaleku ederrean. Hemengo errebote plazaren ondoan, eta armailak erabat beterik izan ere. Santio txapelketa, Antion Pebeten oroimenezko lehiaketaren 13. edizioa final handietara iritsia da, eta lehen da biziko finalean parte hartuko duten lau pilotariak hortxe dituzue. Laia Saltsamendi eta Ane Mendiburu alde batetik, Ainhoa Ruiz de Infante eta Nora Mendizabal bestetik. Honen ondoren gizonezkoena izango da, eta han Beñat Apesetxea eta Una Eslanda Arkaitz Muruaren eta Aaron Arbizuren kontra. Eta gurekin dugu gaur ere, gure pilotazale aditua, Jon Eskudero, egunon Jon? Egunon Xabier, egunon pelotazaleo. Beno, kanpoan giro polita, barruan ederra. Bikaina, aipatu armailak gainezka ezkia hula eta zeitxura politia hartu iteken gaur armailek, eta kantxan ere neurri bereko ikuskizuna ikusten diagun. Hala nahi. Aldaketa bat bada, emakumeen final honetan, berez Miren Larrartezen Nora Mendizabalekin jokatzekoa, baina ezkerreskua minberatua du Mirenek eta gaur jokatzeko moduan ez, eta haren lekuan Ainhoa Ruiz de Infante sartu dute, eta Miren lanean jarri dute alere. Pasamarra zaintzen, bigarren epaile, bera aurrean berriz Eneko Maiz, trinketista. Eta hasi da emakumeen finala, favoritori bai, Jon? Bueno, aipatu aldaketa, azken ordeko aldaketa bat zegoela, eta horrek pixka bat aldatzezakek partida, Laia Saltsamendi diagu, elastiko gorriz, eta honek diferentziak markatzen dizkik, eta Miren Larrarte falta delarik, are gehiago, baina tira, kantxa barruan jokatu egin behar dik, eta favorito uartearrak, baina ikusiko diago zer gertatzen. Lehen da biziko tantoa beraientzat izan da, Laia Saltsamendiren eskuinka da bizi-bizia erabat pozoitu zaio Nora Mendizabali. Hortxe duzue. 6 kuadroan
Oso gaizto zen erraza hori. Laia Salsamendi. Belaunetan birritan ere lesio larriak izan arren, berriz ere hemen da goi mailan. Izabarra sortzez, Etxaurin bizi da. Uharteko klubekoak bigorriak eta 2-huts dagoeneko. Ainhoa Ruiz de Infante ostera, Otxandiarra da, eta Nora Mendizabal Ando Indarra. Birritan, belauneko lesio larria izana, Salsamendi eta geldiote horrek eskuetan ere ondorioak utzi zizkioan, eskuetatik ere justu antzean, baina espaldi xamarrontan segida pixka bat hartua eta gero eta sasoi hobean dagoen eska. Eta Nora Mendizabal aldiz, ikusi egin behar, astelenean kolpe desentea jasota, Plazandreak saioko finalean, eta ea gaur. Konfiantza berreskuratza aukerari baiken. Baina finaletan, ari duk. Hori dek. Irakurketa horrek behar ligek, finaletan zeokela. Ezkerrez ongi Nora. Gantxoz sartu da Salsamendi. Moztu. Atzera. Ongi Mendiburu. Eutsi Norak. Txogotik Zabalera bikain irekia. Efektu eta guzti. Oso dotore, ikusten dek postura guztia manejatzen dizkikela Salsamendik eta oso pelotari eskerronekoa dek, ikusteko eskerronekoa. Sen ondikoa. Bai, sen ondikoa eta kolpez ere ezkamutsa, Ez, eta ezkerra eskuin, berdin ibiltzen dik pelota, abiadura bizian eta txapela bat baino joan ziko dizkik. Sakeak hiru erreferak esperantza. Luze. Iaso. Moztu. Ireki orain. Eta ez du biltzerik izan Ainhoa Ruiz de Infantek. Azkeneko bitantoak antzekoak izan ditu, kontrakantxatik ezin Ruiz de Infantek hor kusiko diagu biltzeko pelota zian, baina hanketan indar pixka bat falta edo urduritasuna ere bai akaso, eta ikusten dege oraindik ere egin gabeko neska dela Ruiz de Infante indar hartu beharrekoa. Sake guztia toki berean sartzen ezkeik Salsamendik, oso otore sakean ere. Zabalean du pilota Izabarrak, erki astindua. Seiterditik ezin Norak eta finala usten ari ditu, hasi besterik ez duk egin, baina finala usten. Bai, momentuz behintzat Salsamendi diferentzia markatzen, Norak ezin ziok pilotarik kendu, iruditu zaila pilota berak ere karga dezentea ote egin, koste egiten dek pelota mugitzea, eta ezin ziotek pelota kendu Salsamendiri eta Mendiburu ere oso eroso. Biak uhartearrak, klub berekoak, elkar ere oso ongi ezagutzen ditek. Eta behira, beste sake bat toki berean, berean sartzen ezdik sake guztiak, Oso ongi hartuadik. Bai. Botea ederki eregin. Gerrian jo. Eta seiterdi zazpian ezkerro orman. Eta hortik ez dago mirarik egiterik. Ez da gerresa, sake guztiak kisa horretan egitea, hor ikusten diagu. Ezker ormantik hilda ateratzen dek pelota eta zaila dek hori eramatea. Horrein propio, Zabalera. Bai, horrein nahi eta ateratakoa, Zabalera, bai, eraman Mendizabalek, Ñakoa,
Ruiz de Infantek ere ordu aukera, Ainoa atzera, eutsi Mendiburu. Erki luzatua. Ruiz de Infante. Ongi Mendizabal. Sotamanoz ere efektua. Gainean, aukera garbi-garbia, Ormabikoa ikusi egin du ordea. Eta Zabalean deja da, eta bigarrenean jo du pilota hori Ruiz de Infante. Ainoaren Ormabikoa ez txarra ez da izan berez, baina ez baitu engainatu. Eta hortxe duzu, erraz iritsi da. Eta pilota dezente ibili da zolan, baina alere ongi egin du jokaldia. Bai, eta gertu izan ditek lehenengo tanto urdinek, baina egin ezin eta komeriak buruarentzat ere psikologikoki hasi besterik ez, baina une kritikoan eta hau falta. Hau falta! Tira, paria. Hemen denean duk. Eskientzia maila gero eta handiagoa, sakeak ere, lautik lau, Bai, harritu nahu hori jakiteak, Xabier, lautik lau. Bueno, hau ere pausoak ematen, emakumeen pilota, eta aipatu dek, exigentzia ere gora, eta orain honetan, laburrago ateratzera joan izango da nahita, baina laburuzko. Lauterdirako sake ederra izango ba, baina binaka motz gelditu zaiok, bai. Sakeak bat, erreferak zazpi. Dimako klubean diardu, baina otxan diarra. Ainoa, ongi eramandu Mendiburu. Mendizabal. Beste biak Uartearrak eta Uarten ere ze talde politia osatzen ari dituken, bi hauek, Ibarrolare bai, Plazandrakeko txapelduna, eta han eta hemen gero eta neska gehiago, hemen besteak beste, behar zanan, sekulako taldea zeukatek, entrenamentuetan. Nora Mendizabal ondo indarra dek, baina onuntza etortzen dek entrenatzera, Mirian Arrillaga, Miren Lararte, Itxaso Erasun, Goiuri Zabaleta ere lehitzatik ona hurbiltzen dek, Zabala Lizartzarra ere bai, eta, bueno. Sorta ederra. Bai. Entrenamentuen kalitatea onditu ezkero, norberaren joko mailak ere gora egiten dik. Eta lehengoan Eratsunek Lauterdian sekulako erakustaldia egin zian. Partida aparta. Handia jokatu zian, eta aixe menderatu Amaia Aldai. Eta hemengo finalean ez ditu sartu, Larrarte eta Mendizabal aidean irabazten, hemen izan main nintzen egun hartan, eta aidean irabazten joan zituen, Ibarrolaren eta Eratsunen aurka, eta azkenean 22-20, larri. Eratsun sendo eta Ibarrolak ere eman egiten baitio, eta... Bai. Batzuei luze geratu partia eta beste imotz. Bai. Salsamendi. Erasunek gora egindik bai nabarmen eta Lauterdian. Inork espero ez zuenean, pronostiko guztiak hautsi eta txapeldun. Bai, horixe. Eta hain zuzen gaur abiatu dituk Boixera, Ameriketara, Euskadiko Pilota Federazioak antolaturik, Itxaso Erasun bera, Enaraga Minde, Olatz Arrizabalaga eta Amaia Aldai, laurak. Egun batzu pasako izkitek, hango Euskal Jaietan pilotan jokatu eta aprobetxa dezatela bidaia. Pilota plaza politaskoa baitekan, Euskal Etxean, eta ordezkaritza ere ez edozein moduzkoa, Ez. Eta iaian geratu dau oso zaila zen, sake hau oso zaila, eta utxa behar izan du txapa gainean izateko. Sake bikaina izan duk eta guk kontutan ari gintuen bitartean lautan to urdinak, Bai, Saltsamendi berari duro orain erraztasunen bat ematen, sake laburregia eta gero beste pare bat pilota garbi xamarrere bai, eta 4-7.
Atzera Ruiz de Infantek. Mendizabal. Eutsi Salsamendik. Erki Mendiburu. Eskuan oso ongi sartzen dik pilota Mendiburuk eta egoki gozatzen dik. Oso esku osoa dek. Gainean. Dejada. Ongiane. Ikain luzatua. Mendizabalena. Eutsi Mendiburu. Eta gaiztotu egin zaio. Ezker Orman sartu zaio pilota hori. Otxandiarrari 8-4. Pilota aldaketa. Salsamendiren sakea. Mendiburu. Erki. Osongi, Nora ere. Asko ikasi ezkerrez Norak, Bere irakaslea izan dagoan hauni, Ara. bai, ondo bainen, eta beti hori esaten genioan ezkerra luzatzeko eta azken bizpahiru urtean asko ikasi ezkerrez Norak. Oraintxe ere, osongi. Mendiburu. Eta Mendizabal. Pixka bat boteak jan egin du. Ez da ongi jarri. Eta jaso bai, baina kanpora. Bederatzi eta 4. Boteari neurri hartzea kostatzen ari zaiok pixka bat. Atzetik aurrera joaten dek, baina azkarregi aukeran. Eta horrela ere eskua gehiago kolpatzen dituk. Eta azken tanto honetan bezala, gain hartu zio pelotak eta kanpora joan zaiok. Olea laiak eta tanto. 10-4. Beste abiadura bat ematen dio laiak. Eta bolea bihurria eta indarrean joa. Eta armaiak begira, eira bat beterik. Atzeatzeko iserlekuak ere. Denak beteak. Berriz ere sakea 6-7 baztertu. Eta Mendizabalek jasotzerik ez, etenaldia eskatu du orain. Ando indarrak. Eta armaila beterik gaur bakarrik ez, Xabier, txapelketa osoan zehar, jende mordoa ebilidek, maila handiko pelotariak, mutil zein neska, eta badik tiradizoa bilagonako pelota leku honek oso bildua dek, egoki jarritako frontoia, jokatzeko ere oso erosoa, atsegina, eta jende asko ibilidek, bai. Pozgarria duk hori. Lan asko eskatzen du horrelako txapelketa baten antolakuntzak eta zaleek erantzuten dutela ikustea. Oinarri ona dagoela egiaztatzea. Oso pozgarri lanean serio eta beltz diarduenarentzat. Lan erdietan alde handia beti aurretik. Gorriak 7 eta 8 irabazten hasi dira eta geroztik aldeari eusten orain ere 7 tantoren aldea. Pixka bat gerturatu dituk, 7 eta 4, baina berriz ere pelota aldatu ditek Gorriek eta diferentzia markatzen batez ere Laia Salsamendi. Hori ere luze, baina eskuinez erantzuteko moduan izan da. Mendizabal,
Atzera Mendiburuk. Erkinora. Ruiz de Infante sartu da jokoan. Jokoan bere burua saldu du Salsamendik, moztu, Zabalera, eta aukera polita zuen, ez du eskuan erabat gozatu. Baina tante izango guane, gainean izan baliz ziurrenik, pena izan dek. Saiatzen ari dek aurre horretan Ruiz de Infante, baina momentuz zin asmaturik. Amabi eta lau. Alderik handienera etorri dira. Bere burua saldu du. Mendizabalek. Hemen duzue, txapapeko kameraren irudietan aukerakoa zuen, baina txapapera eta kamerari astindu ederren handio gainera. 13-4, zaleak Urbinei animoak ematen orain. Salsamendi. Luze. Atzera. Aixa urruntzen dik pelota Salsamendik. Bai. Eta gero bila joan ere bai, pelotan ere batzekik. Goleak da gaiztoa. Goleaz nora ere. Atzera Ruiz de Infantek. Mendizabal. Eta Mendiburu. Bi mendietan zein nagusitzen den gaur. Eutsi Mendizabalek. Ongi ane. Zabalera nahiko zuen. Bai, propio. Zabalera nahiko zuen. Arrisku handiak hartzea da hori. Etzen bat ere jokaldi erraza, hemen duzue. Eta bai, hor begira da eta eskumuturra eta denak Zabalerako ziren. Ez du erabat gozatu eta txapapera joan zaio. Intentzio gaiztoz, zein dago jokaldi izan dago. Horixe, berez ere errematerako zen handiko pilotaria da eta gainera, halako aldearekin joateak beti lizentzia handixeagoa ematen du. Errematera menturatzeko oso ongi Mendiburu. Mendizabal. Lehen aipatu zidak Mendizabalek eskuin eskuarekin justu biliboala astelenean eta gaur tako gehixea horrekin etorri dekela eta antzematen zaiok. Ez dik galdutako pelota askorik, baina gozatu ere, bazekea tako gehixea horrekin, gehiago kostatzen dela gozatzea. Eta lehen aipatu dugun exigentzia maila horretan, beste ondorio bat hori duk, pilotak ere mistoak izatearekin, eskuentzat ere, beti kolpe handiagoa, takoekin eta ere moldatzen ikasi egin behar, eta partidak ere mordo bat, sasoi honetan, txapelketak asko, eta herriko festetatik ere gero eta dei gehiago, dena jokatu nahi, eta, seinale ona de gori. Sakea oso pozoitsua, sakez ikaragarri asmatzen ari da Salsamendi. Oso ongi sakatzen di gainera, elegante, dotore, botea ongi eragin, gorputza ongi giratu, oso pelotari politia da. Lauan punpa.
Hori ere, zazpian baztertua. Jaso Mendizabalek nahiko egin du. Txokora. Eman dio galanta boleaz, ongi Ainoa. Haze tantoa jokatu duen. Haze tantoa jokatu duen Laia Salsamendi. Ezkerra irea, eskuin bolea, gero efektuarekin deja da. Dena ongi egiten dik. Sake gaiztoarekin hasita gainera. Hori dek. Tanto ikusgarria partidako honena. Ongi bukatua gehiago ere izan ditu, baina hain ongi landu eta bukatua izan dugu. Badoa Izabarra. Etxaurin bizi den Izabarra. Erdira naita. Larri eramandu Mendizabale, Txokora. Txokora, Ruiz de Infantek ere Ormabikoa. Oso behartuta iritsi da. Ez zuen ematen hain behartuta iritsi behar zuenik, baina pilota ibili egin baita. Alaxek, uste baino hau ibilidek pelota lurrean. Eta pixka bat irristakor ere batzeok lurra, Bai, ematen dik zabal horretan behintzat. Bai. Eta oinetakoak bustitzera ere gerturatzen ditu tarteka, eta bai. Gero zeharka euskiak ere jotzen du. Honek lur ona du. Galipotezko breazko lurra du. Pilotaleku honek, baina guztiak jotzearekin batzuetan beste zenbait lur motari beste, baina eintxo batean eragin dezake. Ongi Mendizabal. Oso ongi Mendiburu. Oso ongi gozatzen dik pelota, Amarretik 8 fronti serritik gora jotzen dik. Eta pilotarekin oso elkartopatzea ona gainera. Aite. Eta ezker eskuinak libreak. 18 eta 5. Alde handiko partida ikusten ari gara. Alde handikoak gehiago ere izan dira. Azken bolada honetan, atzo Elizondon izan ziren Masterseko partidak. Eta bietan alde ikaragarriak, gutxitan bezalakoak. Bai, bietan gainera. Bietan, lehenbizikoan handia eta bigarrenean are handiagoa. Lehenbizikoan Elizondoko bastan pilotalekuan Dario eta Eskirotz nagusi Muruaren eta Morga Etxeberriaren aurka 22 eta 6. Eta bigarrenean Pello Etxeberriak, berriz ere Pello Etxeberria bigarren jardunaldiz jarraian Zabalaren ordezko, eta Pello Etxeberriak eta Mari Ezkurrena bigarrenak. 22, Ezkurdiak eta Iztuetak 4. Eta Ezkurdia Iztueta hainduk bikote sendoa. Horixe pentsatzen ari nioan. Hainduk sendoa, haie irabaztea, bale, baina haiek egurtzea harrigarria duk, Hala, bai, horixe bera pentsatu diat, emaitza ikustean. Iztueta haindek pelotari eta Ezkurdia hain lehiakorra. Baina, Mari Ezkurrenak txikitu egingo zizkian eta Pello ere ongi aurran edo etzekiat. Oso distiratsu aritu omentzela Pello, eta bintzat, xeatu inditiztek. Eta bigarren puntua, Etxeberria Mari Ezkurrenaren zat, eta Zabalak ez dakipanik, ze martxa duen edo... Beira. Ederra izan da! Eta merezi zuen barruan izatea. Zoragarria benetan kontraerasoan egindako Ormabiko hau. Aparta, ikus dezagun berriz merezi du eta Ormabiko hori ez da askorik zabaleratu. Eta begira, zer nolako indarra eta gurpila ere bai aldi berean eman dizkion. Ez zuen urruti Zabaleko arrastoa, baina libratu izango du. Ez zego beto dikerik. Ez horixe. Orain arte saiatu dek eta azkenean lortu dik, tanto dotore askoa. Barruan izan da, bai. Deja da. Saltxamendiri labur xamar geratu zaio, hemen ere erasoko jokaldia izan da. Bai, kontraerasoan hasi dek, bai.
Hemen duzue, labur xamar geratu zaio. Eta kanpora. Atzo Elizondon, Xabier, eta gaur partidarik ez. Etzeo gaur inon. Ez profesionalenik ez diegu gaur ez. Gutxitan izaten ditiegu, baina gaur Frantziako turra eta azken etaparen osteko sailkapen irakurketa gainerakoentzat arnasa behar, eta gaur ez dugu profesionalen emankizunik izango ez, hause, orain ematen ari garen hause, eguneko jaialdi bakarra. Eta gero saninazio egunean hasita, orduan bai izango dugu. Partida sorta ederra, saninazio egunean zarautzen izango gara, saninazio bigarrenez Altsasun, abuztuaren 2an larun batarekin Donostian atano hirugarrenean, igandearekin Bastidan, eta gero Gasteizkoak eta Sunbilakoa, eta ez da jaialdi faltarik garaiotan. Eta hemen bi tanto seidan sake zein dizkik, Luis Infantek. Hau ere sake bikaina. Bai. Edaman ordea Mendiburuk. Aukerakoa du, Zabalean egin nahi izan du jokaldia, bera ere zabalantxean zegoen, erdiz zabalerago askoz, eta kanpora alde egin dio. Etzen berez aukera txarra. Ez, intentzioa hona zian, baina igaipatudek kontrakantxat igertu zegoan, eta hor perfekzioz egin berrazeo jokaldia. Salsamendi. Gaizto, oso gaizto ere. Hori etzeo gera materik, sake hori. Bai, orain arte atera dituenetan gaiztoen zuena bai, gaiztoak asko atera ditu baina. Eta azken sakea izango du ondorengo hau, Izabarrak. Kanpora. Eraman egin du Mendizabalek, baina kanpoan izan da 22-9. Mendiburu oso ongi, Salsamendi protagonista nagusia, eta gehiago izan ditu, Jon. Bai, gehiago izan dituk, hasieratik gainera, abantaila politia hartu ditek hasieratik, gero gerturatu dituk urdinak 7 eta 4, baina markailuan baino alde handiagoa zegoan kantxan jokuan, eta hori begien bistan gelditudek partida bukaerara bitarte. Laia Salsamendik markatu dizkik diferentziak, eta Mendiburu ere oso egoki, eta oain, zer esaten diteken, Xabier. Beno, hementxe ditugu irabazlea, gane zoriona. Eskerrik asko. Bueno, espero baino errazago, ala? Bai, bueno, Laia kriston partidua hindu, eta sakeak imena handia hinduenez, nik ere hor konfiantza hartu, eta horrek garaipena lortzai egin du. Bueno, falta bat ere egin duzu, sake laburregi bat ere bai, baina sakez ikaragarri asmatu duzu. Bai, egia esan gaur sakeakin asmatu, eta bueno, pixkat diferenta egiten saiatu naiz, motza luze zabalera, eta bueno, falta hori jandegu, baina bueno, ondo gaur bai. 7 eta 8 irabazten hasi zarete, 11 eta 4 horrek ere lasaitasuna ematen du. Bai, betire erresago da jokatzea irabazten ari garela, eta bueno, nabaritu da ni hor oso sendo ibili naizela, eta Laiak tantoak akitzen, pues lortu dela. Bueno, gero, elkar hain ondo ezagutzen duzue, hori ere lagungarri ez da? Bai, egia esan asko ongara jokatu gabe batera, eta ja faltan botatzen genuen ikuste komunikazioa hemen kantxa barrun, eta gaur oso ondoan ere oso ondo egon da gaur, fuerte, eta bueno, oso ondo gaur. Hor, Zabalean eta kantxa labain samarrote zegoen edo iruditu zaigu, beldur pixka batekin joaten zinen hor? Ba, egia esan partio osoan zeharo naiz beldurrakin, ze alde guztietan irristatzen itzen, eta bueno, inkomodo xamar egia esan, baina bueno, ondo. Erki, pronostikoa eskatuko dizuet gizonezkoen finalerako, Ane, nola ikusten duzu? Nik ez ditut asko ezagutzen egia esan, baina, bueno, ni apetetxan Nafarrokoa eta betidanik ere ibili gara hor Nafarroko selekzioak inta, hasi nik uste bere alde eroriko dela partida. Laia. Bai, nik uste berdin gaina, pezetxabakin nola jokatzen, eta bueno, behintzatea partidu politateatzean, eta ber. Erki, bazorionak eta gero arte.
Beno, elkar oso ondo ezagutzen dutenak, klub berekoak, betiko ezagunak, betiko lankideak, eta, bueno, daukaten adinarekin bikote klasikoa ezin esango diagu, baina klasekoa bai. Hori dek. Eta pozamantziak pelotan bikain eta euskeraz ere bai, oso gustora entzun dizkiat bi neskak eta bizitza guztia aurretik diktek, elkarrekin eta elkarren kontra joatzeko. Bai horixe. Beno, lehen da biziko partida amaiturik. Lehen da biziko partida amaiturik esan bezala, orain gizonezkoen finalari begira jarriko gara. Eta benetan da, final bikaina eta oso erakargarria. Alde batetik, Beña Tapezetxea eta Unas Landa. Ez dira urrunekoak, Goizu eta Rabata. Oiartzu Arrabestea eta elkarren osagarri bikainak izan daitezke. Atzelaria jotzaile handia baino handiagoa, ezkerreskuin. Eta Apezetxea pilotari bizia eta Landaren balizko nagusitasunari etekina ateratzeko oso egokia. Baina aurkariak ere ez dira bakamutsak. Arkaitz Muru alde batetik, Aron Arbizu bestetik. Eta Arbizu, bueno, aspen bizpairu urte egin zituen. Pena handia eman zidan neuri beti ematen du pilotari bat. Sasoi beteko pilotari bat, hain gaztea dena, profesionalitatiko kanpo geratzeak beti ematen du pena, baina are handiagoa, halako ilusioarekin jokatzen duten pilotarien kasuan jo. Bai, honek ilusio ikaragarria, beti izaten dik gogoa, frontoian bizi izan dek beti, eta bueno, pozgarria dek behintzat profesionaletatik, profesionaletan tokirik gabe gelditu guanian ere, halako ilusioz jarraitzea afizionatuetan eta halako mailako txapelketa batean finalera iristea, badek zerbait eta gu behintzat asko poztegatik beragatik. Bueno, eta hemen duk finaletan. Finaletan, eta honen eskuinak ere egin lezakek hemen lekua, Egin lezakek, bai, eta esan duk, elkarren osagarri bikainak ditukela Apezetxea eta Landa, baina baita Murua eta Arbizu ere, Murua 17 urte besterik ez dizkik, altzoko pelotariak gaztea, baina atzelariak ikeragarri laguntzen ziok, gaina finalerdietan zur eta lur utzi omen zizkian Arbizuk pilotazale guztiak, eta favorito Apezetxea eta Landa izango dituk, baina erne Murua eta Arbizurekin ere. Horrentxe ari dira datuak ematen. Antxon Pebeten oroimenezko 13. lehiaketa 2025ko Santio lehiaketa eta eskuz pilotak osoarekin, paletaz gomaz, fronten isean eta gero eskuz aritu direnak beste 79 sekulako pilotari sorta, sekulako partida kopurua, Jon. Bai, txapelketa ikaragarria. Neskatzin motil, pelotari mordoa, garai batean bi egutegian bizatitan banatuta jokatzeuan txapelketa hau, batetik Santio txapelketa udaran eta bestetik neguan Antxon Pebeten oroimenezkoa, biak elkartu egin zizkitean eta horrek ekartzen dik halako pelotari mordoa izatea. Pelotari asko eta kalitatea handikoa gainera. Beno, Gizasemen finala jokatuko duten 4 pilotariak berotzen ari dira. 2 minututxoko etena egingo dugu eta segituan gaituzue final erakargarri honekin.
Vicente Artola masajista ezaguna ikusi duzue. Ikusleen artean beste hainbat aurpegi ezagun ere bai. Juancho Apesetxea, Beñaten aita, tartean munduko txapeldun izana, afizionatu mailan gorenean ibilitako pilotaria. Eta aita bezala, semea ere genetiko bizkorra eta borrokalaria. Eta beste profesional bat, Aritz Eskudero, gainera guri botila ban aurrek hartzera. Joan daiela Eskudero. Zuek ando indarrak, baina errazkingo arraza zarete, Jon. Eta Goizuetarra ere bai, Javier. Aita Goizuetarra, Eskudero hango badek bai. Eta ama errazkindarra, Atxona, Lesakarra, bai, dena naparra, nik anaia bakarri diat Gipuzkoarra. Bueno, eta emaztea eta umea goren. Bai. Eta Oiartzungo azeria ere hor, hau Ander Rimatzekin bakarrik ez, lehengoan herriarteko finaletan antzen, Oiartzungo taldeari arnasa ematen, eta gaur Oiartzungo ordezkari bat bada. Una Islanda, eta hor txeuzue laukote dotorea. Politia izango dek bata profesionaletatik jetxia, bestea jauzia emateko prestatuta dagoena, eta norgehiagoka hori ere atzeko kuadroetan oso erakargarria dek. Una Islandak luzaroan izan ditik eskuko arazoak, bolada luzeetan bat ere jokatu gabe ere egona duk, baina pixkanaka ari zaizkio zailtzen nonbait. Bai, eta bera ere ikasten ariko dek, takoak jartzen eta bar, pelota jotzen ere bai. Eta segida pixka bat lortu ikenean, diferentzia markatzen. Beldur bakarra diat gaurko parteari begira, materiala. Hauek eman egiten ziotek eta erreotea margarren kuadroan zeuke hau. Eta pelotekin asmatzen diteken antolatzaile, ez dek erresa, lurrontan ibili egiten de gainera pelota, eta Beste zenbaitekin disimuluan pasako liratekeenak hauekin nabarmen geratuko dira, bai. Oraintxe bertan, ia 8 bote eginerazi dio, ikuadrotik jo du eta ahoko zulokoa zuen, baina eta lehen hasi nauk esaten, eta egutegian bitan banatuta zegoen txapelketa hau, Santio txapelketan izen ematea irekitzeuan, eta pebeten oroimenezkoan berriz, pilotari jakin batzuek soli jokatzen zitean, baina antolatzaileek, Iñaki Lizasoren gidaritzapean, zera nahi zitean, guztiek aukeraren bat izatea, Antion pebeten oroimenezkoan aurrera iristeko, eta hause egin zitean. Bi txapelketak elkartu, eta hasi eta buka, denek aukera behintzat hemen urrun iristeko. hor duzue. Eta Antion pebet zeinuan, Antion pebet Angelu Arrauan, pilotaria, parraldekoa, trinketean ibiltzegoan, baina gero ezker orman hasiuan, eta bila honan hasi ere, Iñaki Lizasoren atzelari hauan, asko jokatzen zian pilotan, ezker eskuin oso egokia, ongi luzatzen zian bera ere mutil altu hauan, 1,80 zentimetro ingurukoa bai, eta egun batetik bestera oean zerraldo bilatu zitean, 23 urterekin edo, eta bueno, haren omenez egiten dek txapelketa hau, eta Antionen gurasoak gaur hemen dituk, eta txapelketan zehar ere, sarritan etortzen dituk, Angelutik ona. Eta gainera pilotariei emango zaizkien oroigarrietan Antion pebet zenaren irudia dago, imprimaturik, eta ikusten da bai mutil sasoikoa eta ongi egina, baina horrelakoak ere gertatzen dira askotan, eta
askotan edo tarteka bederen. Sasoi beteko kirolariak gehiago ere badira horrelaxe, bat ere uste gabe joanak. Baina arrastoa utzi zuen Bilabonan eta haren oroimenez 13. edizioa jada. Eta ikusleen artean Angel Mari Peñagarikano bertsolaria ere bai, oso pilota zalea eta Franco poliki egiten zuena. Hori etzaiok berari esan, Xabier? Franco poliki. Berak esaten du bere. Pilotari hoi batzuk ere bai, bueno, pilotariak ere bai, Xabi Tolosa ikusi diago, pilotari hoiak. Julen Urruzola. Bai, Inaxio Tolosa, Membizidu Kamasan. Iker Elizegi. Bai. Inaxio Tolosa, esan bezala. Inaxio Tolosa ere bai, Bai, Membizidu Kamasan eta antzeuk. Jon Apezetxea. Eta Euskadiko Pilota Federazioaren presidente Jose Mari Michelena ere bai. Bero, gustatzen ari zait mutilen beroketa. Gauza ederrak egiten ari dira. Berotzen sentsazio onak izatea ere beti mesedegarri. Hankaz harin eta kolpez eta norbere burua ongi ikustea. Eta ea, orain lehenbiziko sakea atera eta gero sentsazio berberak izaten dituzten eta transmititzen dizkiguten. Eta gustatzen zaidak norberak bere klubeko elastikoarekin jokatzea ezteko. Soiko hau finaletan, oso ezoikoa dela esango nikek, baina klubek lan handia egiten ditek enpresak bilatzen eta abar, klubak bizina hundezan, eta bueno, halako finaletan telebista semana denean eta enpresa horiek agertza, klubentzako mesede du. Eña eta Apezetxea, Goizuetarra. Unas Landa, Goizuetarra. Benetan gazteena Arkaitz Murua, Altzotarra. Eta Etxarritik, Etxarri Aranaztik etorria, Aron Arbizu. Hasiera batean, gorriak favorito izango dituk, favorito argi xamar. Murua oso pelotari dotorea dek, oso egokia, baina maila honetan oraindik asentatu gabea. Esan diagu, 17 urte besterik ez dizkik. Eta oraindik ere ez dik asko jokatu maila honetan, eta gauza badek maila honetan aritzea eta bestea pelotari hauen kontra jokatzea. Eta Apezetxea asperegin ari du entrenatzen, Unas Landa baikorekin, biak dituk punta-puntakoak, eta Muruak nola erantzuten diken. Esan diagun bezala, atzelaririk onena izango dik. Zentzu horretan, Aron Arbizu. Hortxe bada, lau finalisten irudia. Sakea Apezetxearentzat, erabat konzentratuta Goizuetarra, hazi bizkarra daukan, Karagarria. Goizuetan abuztuaren 18an peinen eguna izaten dek eta ohitura dek errekan ibiltzea eta Apezetxe ikusinean, honden urtean errekan kamisetari gabe eta beldurtuta galditu ninen. Hasi da partida, Jaun Andreok. Eta pelota hointzat jokatzeko eta hobe. Asko zobe. Landa, ezker diresgarri horrekin. Eskabat jan egin du, Arbizu, bolea luzea, eta lehen da biziko tantoa, Gorri.
atzera gateradik baztertu ere egin zaiok pelota eta zein eraman. Eta garrantzitsua dek muruarentzat batez ere partidan ondo sartzea. Ea pelotakada batzuk jotzeko aukera diken eta urduritasunak kendu. Otamanos erantzun dio ezkerra ire apesetxeak atzera Arbizu. Bikain. Bederatzi terditik Landa. Goiko Arlosaren bila, baina txapara ere joan zaio, baina zen olako erraztasuna. Bederatzitik, Ezker eskuin ahal harrigarriko mutila da. Aixegi egiten dik pelotan. Bai, oso dotore. Eta pilota berarekin jarraituko ditek urdinek, eta bueno, estimatzekoa. Apesetxeak airez erantzun, atzera Arbizu, frontis erdian jo, eta 8 terdira. Iaso Landa. Olea bizia. Hai! Erabat aurrean sartuta zegoen apesetxea, Landa berriz atze xamarrean. Eta hor pixka bat erori egin zaio, Beñati, hemen ikusiko duzu, gaizki joa izan da. Eta ez dut oso distantzia handia zegoen, bien artean, handi egia. Bai, Landak ongi agindu dio, ez zu. Entzun dut behintzat argi eta garbi, baina nonbait apesetxeak ez dio ongi ulertu. Eta ez batak eta ez besteak azkenean. 2-1. Ongi Beñat. Ongi Arbizu ere. Arbizu beti ongi kokatuta eta beti prest. Itzegin diat pa. Orain honetan ez da ongi jarri. Eskuinez oso behartuta iritsi da eta jasotzerik ez du izan. Bina! Frontisean desente eroridek pelota eta urruntxe amar harrapatu di Arbizu. Mutiko bizkorra hau ere. Eta lehiakorra guztiz. Eraman Arbizu, bikain. Landa, eroritakoa, utzi buruak. Ja, ezkerretik ezkerrera. Hala eta dotorezia. Bikain, Arbizu. Haze piloteoa. Dotore biak, Apesetxeak atzeraka etorri eta txokoan jokaldia. Landa. Eskuineko marraren gainetik, eraman. Gainera etorri zaio muruari. Arbizu eskatu eta atzeratu. Arbizu goridik, asko jotzen dik eta askotan. Atzera Aronek, olea Apesetxea. Muruaren pilotak da bizia. Sokora. Ongi Beñat. Erra. Eutsi Arbizu, gora! Ezker Orman goian izan da pilota hori. Txaloak. Erritmo Galdua bizian, izan da, baina oso piloteo errak eta
ongi jokatutako tantoa. Errimo bizian jokatu ditek tantoa bai. Hiru eta bi. Ez da oraindik nagusitasun argirik ikusten. Haze erantzuna altzotarrak Sotamanoz. Apesetxea. Urrundik eta urrunera moztu Muruak. Oso bizi Apesetxea. Erkilanda eraman Arbizu. Apesetxeak zortzira. Ongi kendua. Kanpora joan zaio, bexamarrean hartu pilota. Eta ez du behar bezala neurtu Zabaleko arrastoa. Aurrelari Goizuetarrak. Iruna. Bai, usteko pelota hobea zian, baina sartu egindek, gorputza makur eginda eta ikusiko diagu kanpora eseintziok. Eta ematen dik pasaren astean herriarteko finaletan izan ginduan eta Landak etzian jokatu, eskuin eskuagatik eta tako geixiagorekin etorri ote den irudipena eman zidak. Soinua ere alakoxea egiten ziok pelotak eskuan eta Antzen noski Zumarrako finaletara joanik eta gainera takoak jarrita ikusi genuen, baina aurretik pixka bat probatzen eta aritu zelako. Baina Leoneti utzi zion lekua eta ark ederki bete gainera. Gaur hemen da Lillabonako finalean. astean zehar beste txapela batera irabazidik, Errenterian hain zuzen eta partidu asko eta eskuak ondo edukita ere gehiago babestea ohikoa izaten dek. Hemen Muruak Zabalean bukatu nahi izan du jokaldi zaila zen aitz. 4 eta 3 eta inork ezin du alderik lortu. Gora! Bi baditu eskuinez gora joak Landak. Uste baina goixeago pilatu zaiok pelota eta sartzera bakarrik joan dek, baina Onatx. bote arroxa marra. Zikoan gero pilota gainera zetorki hola harturik gelditu egin behar izan du eta ez du erabat natural jo. Launa! Elkarrezin hautsi, bibikoteak. Arkaitz Muruaren sakea. Eta Landak ezkerrez ezin jaso, 5 eta 4. Orain arteko sake guztietan Apesetxea sartu dek laguntzera. Orain pentsatzen diot propio egin izango dikela sake azker hormaz lagundurik eta Landak ezin eraman ez. Landagen ezkerrarentzat berez misteriori gabe behartzian, Baina probatu egin behar dek, beti. Hori. Ona izela baino probatuko haugu ba. Muruaren sakea. Hau, motz-motzean ateratakoa eta tanto Landak azken unean eskatu dio, baina ordurako atzeraka abiatua zen Apesetxea ez du jasotzerik izan 6 eta 4.
Eta oso ongi murua, oso ausart eta sakean nastuz, eta ikusirik lehenengo 3 sakeak APZ-etxeak aire zartu zizkiok, eta orain naste erabakidik eta ongi hartutako erabakia. Bai, horixe. Bi aurrelariek ere sakearen teknika bikain menderatzen diteke. Botea bikain eragin, gorputzarekin pilota dotore eraman, aurrera. Karretorri zaio pilota, baina ongi moldatu da Arbizu. Landa, 8tik eskuinez. Hori ere gainera etorri zaio. Eta sendotasuna galdua du, Oiartzuarrak. Bai, salsamendik aipatu dik, elkarrizketan Lamain xamarrote zegoen kantxa eta baliteke konfiantza horregatik ere galdu izana Landak, eta bai, konfiantza galduta eta Labainkor xamarragian eskuak ere euneko unean akaso ez, eta bai, une kritiko xamarrean orain. Eta hemen ere ikusi duzu, ez du ongi neurtu. Aparteko ezer egin gabe, 3 tantoko aldea urdinek, oraindik ere aurreko kuadroetan ez diagu, tanto distiratxurik ikusi, eta Bana bina 3-4, orain 7 eta 4 urdinak aurretik. Muruaren sakea indartsua. Ongi eraman APZ-etxeak, zabalera. Bolea Arbizu. Eman gainera. Azkarka da. Eta orain Etxarriarrak galdu du pilota garbia. 5 eta 7 eta tentsio handiko norgehiagoka ikusten ari gara. Denak ere urduri antxean ikusten ditut. Libratu ezinik. Momentuz galdutako gehiago izan dizkiago egindakoak baino. Eta orain bai saskira gorriak. Beti izaten dek hasieran, erabakiak hartu beharra saskirize pelota atera, eta lehenengo tantoa jokatuko dizkiago, partidan sartu arte pelota lasaixiago batekin, eta nik uste orain biziago baten alde egingo dutela gorriek, ikusiko diagu. APZ-etxea. Jaso Arbizu. Gantxoa, eraman muruak. Sokora. Erra. Gainean da. Aurrera indu berriz ere, boleaz jaso nolabait. Berriz ere boleaz, ongi Etxarriarra. Landa! Berriz ere boleaz, oso ongi. Ezker bolea jo du. APZ-etxeak ere. Landa. Eskatu eta atzeratu. Bazterrerantz jotzeko erraztasun harrigarria du. Ezkerrez bazterrerantz jotzeko. Eta hain da dotorea hori. Estetikoki ere dotorea, Bai, hori. Eta APZ-etxea izan dizkik, 3 aukera aurrean eta ez dik bakarrik baliatu, Ezkerra irea ez dik gurutzatu lehenbizi, gero dejada ere traketxantzeko eta ezker boleaz ere ez dik bukatu eta partian sartu ezin da, Goizuetarra ere. Bai, ez diate oso sueltu ikusten ez. Halere, partida berdintzeko aukera, gorriek. Oso ongi muruan. Sotamano ona. Eman dio. Galanta. Sotamanoa. APZ-etxearen hobea. Eta tanto. Ongi Orbeña. Murua Sotamanoz eta asko sartzen ari da. Azkenengo hori gozatu gabe, harrotu gabea izan da. Eta pilotak berak zekarren abiadura baliatuz.
Oso sotamano ederra jo du Goizuetarrak eta partida berdin dute 7. Boskarren berdinketa. Ongi jasoa. Atzera Landa, Gerki. Indartsu goian izan da. Eskuinka da oso indartsua Aronena. Baina txapa osa entzun bide dute epaileak. Bai, azken tantoetan Landak bizkarra erakutsi ziok eta hemen saiatu dek gorputz eta harima jotzen Arbizu, baina gora joan zaiok bai. Eta ofizio ongi ikasitako motila, baina berak ere badizkik ja hiruzpalau galdutako. Bai. Eta partidan sartuen gazteena bera ez aldago? Bai, dudarik gabe, galdutako gutxen ere bera dizkik eta lauetan egokiena joatzen bera aridek. Landa, 9. Landak egiten dikena, aixea egiten dik. Gantxoa bezetxeak. Bortxatuta ordea. Unax. Nola jartzen deken ezkerrez, oso dotorea dek. Eroritakoa, Sokora. Eutsi. Ezkerkada oso luzea. Libre Aron. Eraman. Ezkerrez berriz ere. Burua sotamano zatzelariari laguntzearren. Landa. Eskuinez ere pilotakada ederra. Jaso Arbizuk. Tanto ederra jokatzen ari dira. Bai, eta Landa beti gora egiten, Gainera etorri zaio, baina eraman gantxoa pezetxeak bizi. Atzera. Bila. Ezker bolea, jarrita dago murua kontra erasoan. Ongi, Unax. Pezetxea boleaz. Ezkerra irez. Oso sartzaileri aurrelariak. Barrurazko gurpila handia eman dio. Ies egindakoa. Baina nahikoa izan da. Tanto nekagarria. Gogorra eta nekagarria. Eta azkeneko hau ez da nahita egindakoa izan. Baina murua ez da lehenbiziko pumpan heldu pilota horretara. Hemen ikusiko duzue. Gozatu gabeko pilota. Eta bai, bigarren pumpa egina zuen horrek. Egin berria, baina egina. Baina arteko, tantoi gogorrena eta peloteatuena mintzat. Zalantzari gabe. Eta Landa beti gora egiten ikusten dira. Bai, orain nagusitzen eta azken 5 tantoak jarraian egin ditizte gainera. Bilagunan Armaiak Mukuru beteak Utsune bakar bat ez dut ikusten. Ederra dau gero. Eta jendea erabateko begirunez, erabateko isiltasunean tantoa jokatzen ari diren bitartean. Ederra da gero hori.
profesionalen jaialdiak ere ekartzen hasia ditu. Bilagonan, izanak zarete eman, Xabier? Bai. Horrentxe, 3 bat urte edo lehen bizikoa. Lauterdian Artolak eta Elezkanok jokatu zitean. Atarikoren bat edo. Eta Elezkanok irabazi. Eta geroztik, nik uste urtero antolatu dutela, eta gustura etortzen gaitu. Oso indartsu kluba behar zana pilota eskola hemen. Epatu diagu, emakumezkoetan zer nolako talde aiteken eta gizonezkoetan ere. Keragarrizko pelotariak, Elizegi eta Urruzola profesionalaiak hemen, eta Joanes Zestau, Xabi Urbieta, pilotari asko eta onak. Eta eneko maiz trinketista ere bai. Gaur epaile Diar duena, gero eta maila hobean. Diar jokatzen mendik, Donibane Garazin. Lanaren ondorio izaten da hori guztia. Eta behondaiela horretan Diar dutenei. Landa, arro. Pesetxe erasoan, erabat gozatu gabea, ez zuen sartzeko pilota garbia, baztertu egin baitzaio. Sartu eginda, erabat gozatu gabea, bien tartera, eta elkarri begira geratu dira. Altzotarra eta Etxarriarra. Ordu zuen lehenbizikoan Larri eramana, eta orain tantoaren bukaeran berriz, ez zuen garbia. Alere tanto izan da, eta erabateko iraulia eman diote partidari. Bai, eta pilota berri honekin gainera, 7 eta 5 egin ditenean pilota aldatu ditek, eta ez duk askoz biziagoa, baina aldatu ditek behintzat, irauli ditek partida. Beina eta Pesetxearen eskuinka da. Sokora. Ongi Landa. Eutsi. Atzera Aronek ederra. Jaso Landak. Ez da sartu murua. Ongi joandek bila baina. Arbizu. Eta orain utxa hundia Unasek. Aspaldian pilotarik altu gabea zen. Hasiera izan du. Okerra. Gero agintzen aritu da azken tantoetan. Orain utxa hundia. Horratx. Baina zuloak irekitzen ari dek Landa. Bizkarra nabarmen erakusten eta tarteka pilota bat galtzeagatik ere ez zer gertatzen. Eta urdinek zera behar ditek, tarteka bintzat agintzea. 8 eta 10. Sartzeko aukera garbiri gabe, Arkaitz Murua. Bai, gehienean defentsan. Zazpi urte besterik ez, bera da laukotean gazteena. Ezagundu, gorputzez eta oraindik neharren eta egin gabeen bera dago. Baina kolpez eta ez da kamutsa, Iristen den mutila. Zeinen ongi. Zeinen ongi oraingoan Beina eta Pesetxea. Errematean ez du askorik asmatu orain arte, baina hau oso otorea izan da. 11 eta 8. Ezkerboleaz, Aurreraino joan eta jak. Ezkerbolea oso ohiko adik, Bai, gaur bertan ere dozen erdi bat behintzat behitik alaioak eta hau denetan ederrena. Eta uste diat pilota berarekin jarraitzera egitekela. Berri atera egitek Muruak eta Arbizuk biziagoa. Hau bai, eta pilota berarekin.
Ongi eramana. Oso ona hau. Oso ona ere, baina eraman Unasek. Atzera muruak. Ezker sota manoa. Jan egin du hor ere. Atzelariak nor baino nor gehiago. Ikain. Bata zein bestea. Apesetxea. Ai! Aurreko tantoan bezala. Aurreraino bila joan eta ezker bolean sartu da. Lehen goxo utzi du orain indarkantxean. Aukera garbia baino garbiagoa zuen. Bata oso atzean bestea berri zabal-zabalean. Begira, Arbizuk nondik eraman behar izan duen, murua berriz zabal-zabalera joan da. Zulo ikaragarria zegoen, baina oraingoan ez du aukera baliatu Goizuetarrak. 11 eta 9 lan erdietan. Presaka antxean jotako pelotak da izan dek. Txutxuan joatzen dik pelotan oso odolberoko pelotaria dek eta askotan pixka bat temple gehiago izatea ongi etorriko litzaioke. Baina tira, bera horrelakoa dek eta horri esker zegoken mailan. Bakoitzak bere doainak eta nolakotasunak. Atzera Arbizuk. Boleaz. Orain adibidez sake bikaina egin murua, baina Apesetxeak eharki lagundu ziot. Formabikoa txapara! Barruan harrapatuta zeukan murua, baina azkartzi joakion pilota hori erraza ez zuen. Eta hortxe dira, tanto bakar batera, hor duzuen muruak. Hau ere bizi jo du. Oinak lauan zizkian eta urrutidek. Ez da erraza ez. Eta emozio nahi diago eta bueno, badiago emozio bintzat. Bai, lehenbiziko partidan emoziorik ez da izan. 7 eta 11 eta 4, beti Salsamendi eta Mendiburu aurretik. 22 eta 9 irabazi dute emakumeen finala. Uharteko klubeko ordezkariek. Bigarren honetan. Galtzaileek gehiago egingo dituztela ziurtatuta dago. Jada badara matzate eta 11 eta 10. Eutsi Arbizuk. Ezker bolea txokoan luze, ongi murua. Erraik. Landa. Piska bat jan egin du orain ere. Ongi jartzeko arazoak izaten ari da. Atzera muruak, ongi luzatua. Ezkerra irez, eutsi. Landa. Arbizu, frontis erdian jo eta 9. Ikai. Arbizu. Oso giaro. Aixa murua ere, Ezkerre zeinen ongi luzatzen digen pelota. Eta urriñak agintzen tanto honetan. Arro dara pilota Landak. Berez da arrotu zalea, baina urrundik sartu da Apesetxea. Muruak txokora engainatu egin du erabat. Nahikoa egin du. Horreztu bat ere asmatu. Atzera Beñatek. Eta tanto. Horre erratu egin da murua. Bai, etzegia ze jokaldi egin nahi izan digen gainera, edo atzera jo, edo baina bai, ez ongi hartutako erabakia izan, ez? Bueno, berdintzeko aukera izan dute, ez dute baliatu, gero sobe hartuta hemen. Aron, 12 eta 10. Eta abiadura bizian jokatzen ari dituk, Errimo azkarrean. Bai horixe. Eta dena airean da.
Bada Guaizu etarra. Indarrean zijoan Muruak ondo baino hobeto utzi dio. Zazpi terdian jarri. Esku osoa. Gantxo ederra. Eraman apesetxeak, hor da Murua. Eta lehenbizikoan jaso. Azet tantoa egin duen eta min hartu aldu. Bueno, gerrialdean hartu dukaukea. Minutu honizaten dira. Nolan hasi duen, eta bukatu ere, bai. Oso polita. Partiago tantori politena izan dut. Beira, hor arrastan txapapera joan da, eta bai, hor gerrian. Golpe hartu du, ez du ezer aldene. Sekulo luzatu eman ziok gorputzari, efektuarekin. Bai, horixe, beira. Ikusko diagu efektuarekin ezker hormatik nola atera den pelota, bote ere aurrera egin dikia. Oso zaila eraman du. Oso zaila, eta gero bikain bukatu. Hau izan da gaurreko kuadroetan ikusi daun lehenengo tanto politia. Eta Vicente Artola alako bi badek landa, baina ura behar landak osatzeko. Herritarrak biak. Eta kornikalari bikaina izana, eta urte askoan masajista aritutakoa, zenbat kirolari eta zenbat arlotakoak pasa ote dira. Vicenteren azaparretatik. Arke eskuak ez baititu atzaparrak baizik. Tragoskaren ondoren Muruaren sakea Jasolandak Arbizuren zartada erreboteko zulotik Eramalanda Sokora abiadurarekin ongi Murua bikaina utzi dio. Olea gaiztoa. Eraman Muruak, atzera, bikain. Ongi Arbizu. Unax. Hiru terdi lautik astindu. Eta tanto. Bikain. Hasi dituk motorra berotzen, Bai, orain beste maila bateko tantoak ikusten ari gaituk. Lehen erena izan duk. Asko galdutakoa, baina orain beste maila bateko partida ikusten ari gara, bai. Arbizuk jo du eskuinkada ikuskarri bat, ia errebotean sartu duena. Eta partidak gora egin du, nabarmen pilotazale ongo zamenerako. Bi tantoren aldea besterik ezalere. Gorriak aurretik, baina orpoz egika dituzte aurkariak. Apesetxea. Gainean. Eta tanto. Oso ongi joandek bila eta... Ez zian erraza, Ez. Baina askotan esan oidek, hortik gaizki jota ere tanto egiteko aukera ondia zeukela eta ara adibidea. Bai. Oso aurrean zuen. Gaizki joa, baina gainean izan da eta Muruak ezin. 14 eta 11.
Erdiko sakia indarrean. Eutxu buruak. Ireki. Olea Zarbizu. Oinetara nahita. Hala ustenik, orain berriz ederki luzatua. Eta Arbizuk orain ere behar bezala jartzeko arazoak izan ditu eta orain etena eskatu du Etxarriarrak. Eta bai eskatu beharra bazuten nire ustez, ja, bai behitu azkia. Bai, eta une garrantzitsuan sarturik zeok partida gainera. 11 eta 12 hurbildu dira, partida berdintzeko aukera izan dute, ez dute lortu, eta orain lau tantoren aldea gehi sakea APZ-etxeak eta Landak. Eta oso dotorea dek, aipatu diagu, baina behin eta berrez aipatzeko dek Landak ezkerrez kantxardian jarri eta ze dotore luzatzen diken pelota azken tanto honetan bezala. Adibidez, bere herritarra Ander Rimaz, beti ikusten diagu eskuinez eta jartzen, ura eta Julen Martija eta oso ohikoa diuk, baina honek bestelako joera dik, ezkerrez jartzen dek eta estetikoki ere ze dotore jotzen diken pelota. Bai, ezker oso ona behar du hor kantxa erdian jarri eta bazterrerako norantza emateko. Eta hau horretan apartekoa da. Josemari Etxenagusia aipatu diegu. Tolosak eta Josemari Etxenagusia ekartzen digula gogora, errezigo atzelari altsua. Eta, bueno, gerora ere izan dira, ezkerrez kantxa erditik bazterrerantz jotzen aparteko trebezia izan dutenak, Aitor Zubieta bat, David Merino. Baina honen ahala... Bai, ezker eskuin libre jotzen dik eta berdin. Eta une garrantzitsuan partida urdinentzat batez ere. Adibidea. Hore, eman dio Galantamuruak. Muruak ere, ala badik, Bai, horixe, ai! Bila joan da zaila zuen orde, aurreko pilotaka da onaren ondoren, Bila joan da botez jartzeko bea zuen, hain segur. Betik ezin. Denaen ikusi diagu iristen den mutila dela hau ere, hor lauan ezkerra ere zartu eta lauterdian atzeraka nola atea duen kontrarioa. Baina gero, hortxe esperientzia falta, ofizioa falta. Hemen duzue, bere lekutik atera du APZ-etxea, ja gero pauso bat edo bi aurrerago behar zuen, edo bestela botez jarri. Sartu den bezala sartuta, nekez egin zitekeen ezerronik. Eutxi Arbizu. Ongi Aro. Landa. APZ-etxea. Bildu. Bizi-bizi. Ongi Landa. Arbizu ere bazterretik bazterrera eta orain eskuinez erreboteko zuloa ikusgarria Landak jokatu duen txaktoa eta materiala jarri duenari ere zorionak eman bartzaizkio, lehenengo errebote hausi ikusi dugu, baina merezizialako errebote izateak. Eta ze tanto jokatu duen, aurrez ezkerrez bazterretik bazterrera jo duena ikusgarria eta gero eskuinez begira. Aixa egin di pelotan, oso aixa. Eta hor,
eskuinetakoa lotzera edo zer joan ote da? Hala pentsatzen diat. Takoekin eta zaila izaten duk. Lokarriak eta ongi estutzea. Eta hala joan izango duk bai. Eta errebotea ederre bat ikusi dugu, baina erreboteak ala behar du. Ez edozeinek eta ez edonondik. Hori dek, merezitakoa behar di erreboteak. Erantzun bikaina. Eta oraintxe estutu behar dituzte hortzak Urdinek. Luze, eutsi buruak. Eman dio, goiak libratu ditu gainera. Eta gora. Eta gora, zortzitik boleaz. Zortzitik oso gora gainera, Bai, oso gora, bai. Oiko lastairaz ere gorago. Begira. Gaia berdi gero. Eta apezetxea ongi, lehenik gantxoa bizi-bizi eta gero ze pelota dotore utzi zioken landari eta landak ez dik aukera alperri galdu. Bigarren erdian, hobeto apezetxea ere. Bai, tantoa bukatzen eztek aparteko distirarekin ari, baina bizizara bilkik pelota eta min egiten ari dek. Eutsi Arbizuk. Eskuinez paretarekin leku hundirik gabe geratu da. Eta gora. 19 eta 11 eta 12 joan dira. Eta, pentsa, 7 tanto segidan. Bai, preso harrapatu dik, ezker urmaren kontra eta honek ez dik landaren ahalmenik, ezker eskubiz jartzen dek aldela eta preso beratu dek eta partida bigarren zatian hautsi egin dek. Hormabiko apezetxeak. Askorik zabaleratu gabea eta zer izan da. Atzegiat, zertan saiatu egen ere. Neu geretzioa tankerarik eman. Pasa egindek, kaskarra bat. izan baita. Bai. Eta erraz heldu eta... Errazegi esango nikek, pixka bat pasa egindek eta gero ideia bat baino gehiago igual buruan. Eta egia dek, aurregoko horretan labain xamar zegokela lurra eta ez tekela pelotan egitea erresa, baina ez zuen era horretan galtzeko pelota inondik ere. Noski. Gantxoa. Erki. Orain, huts haundia. Kera herria. Gora joanak izan ditu, Bizpairu. Beste iruz palau. Lurrera eroriak denetan garbien zuena, hause. Eta arnasa galanta urdinentzat. Azkeneko zirrikitua, itxaropen zirrikitua hause egitek. Ea, pilotarekin asmotzen duten, sakearekin. Murua. Jasolandak. Bien tartera altzotarrak. Sokora gaizto, eraman. Gainera etorri zaio Arbizuri. Bikain. Eraman.
eskuinez Landa lauterditik. APS-etxearen eskuinkada bizi-bizia. Jaso Arbizu, botez jarri da. Beina, Zabalera jokaldia. Eta oso behartuta tira dio kolpea Altzotarrak. 21 eta 12 azken tantoaren faltan dira. APS-etxea eta Landa favorito ziren gehienen aguruz. Eta tanto bakarraren faltan pronostikoak berresteko. Eta orain pilotariei galdetuko zieagu, baina nik uste hor defentsako lanak eta ere asko zaildu zaizkiela zola labaina egotearekin. Bai, azken tanto hau izan dugu horren adibiderik. Garbiena horruan, gainean uan murua, baina ez dik eramaterik izan. Horrexeatik, oinak ezin ongi finkatu eta bai. Badnet horrekin. Sakea luze ateratakoa erreboteko zulotik eraman Etxarriarrak. Landa! Eutsi Aronek. Otama Noa Muruak. Zabalean, barruan izan da, eraman Muruak. Atzera APS-etxeak, buruz behin pasa eta tanto. 22. Gorrientzat, lehen erdian eutsi diete, 11 eta 12 joan dira, baina gero 8 tanto segidan eginik, hortxe hautsi ditek partida joan. Bai, ez tek bete-beteko partida izan inondik ere, detalle oso politiak ikusi dizkiagu, bistan gelditudek lau pelotariek ahalmen handia daitekela eta maila dotore daitekela, baina euren honena eman ezin da ikusi dizkiagu. Lehen zati gogorra eta bigarrenean Unaxlandak diferentziak markatu izkik eta APS-etxea ere hobeto. Irabazleak biak batera harrapatuko ditugu, Motila, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, lehenbiziko erdian gauzak estu ziren, 11 eta 12 joan zarete, gero 12tik 20 eta antxe hautsi partida. Bai, nik uste berako gixo sartu diala partidun. Gu hotz izio, hasieran faio tonto batzuk eintxu, eta hortxe eginan, berak aurretikan bi tantora, minio ez ziun eskapatzen, eta azkenen zehatu ga, sartu ga partidun, eta bentaja txiki bat ateu, eta bentaja horrekin jango eta bira. Bueno, Unax, lehendabiziko erenean, urduri xamarra ikusi zaitugu, pilota garbiak ere galdu dituzu, gero beste bat izan zara. Bai, hasi santun ez da dudazokin, konfiantzare gutxiekin, tako nahi bino gehiokin, eta bueno, santun ez dela gehizko faietu da hortan, dudakin, eta bueno, geho lasaitu naz, sartu nabeto partioa eta gozature gehixo indut. Eskuinak pixka bat gehixiago babestua behar bada? Bai, normali bino gehixio, bino, bueno, hola ikasi horra joatzen askotan, eta gaurre hola zen, eta ateguta pozik. Bueno, elkar ezagutzen duzue, elkarren osagarri apartak zarete, gustura aritu zarete, ala? Bai, anai bat bezala da ez, denbo gehiago pasatzen dut jende askokin mino, klasene batera ga, eta osongi moldatzen ga, eta bai, kantxan ikusten da konfiantza hori eta konexio hori bai. Klasean zein moldatzen da hobeto? Klasean biek justu xamar, mino ongi moldatzen ga. Unax, iruditu zaigu, labain xamarrote zegoen zola batzuetan jartzea kosta egiten zitzaizuen defentsarako eta nik uste pixka bat baldintzatu zaituztela horrek, ezta? Baldintzatu lau bai, izan gukein, bai, berotzen hasi gani izan, bainatere bai, iristako gara gotez tohon hautxekin, no pixkat, hanka jartzeko eto osongi. Eta bai, igual atzeak, batez atzeka korrikatortzin kosatzen zen gehin hankak ongi jartzia, baina bueno, lau antzoki bola da, osake. Bueno, zu eskuetatik asko sufritua zara, pixkanaka ari dira, gogortzen zailtzen, ezta? Bai, aspaldian ongi bilitakoan azte. Bai, leheno, ondela pare bat urteo, bai, asko, gezki eta pixa sufritutakoan aztela. Aspaldian eskuak ongi, gozatzen eta disfrutatzen eta hoxe importantina. Bueno, afizionatuetan presari gabe edo? Ez hor, hemen
esaten duguna, egunero lan emerda, beti segin merda, eta torri berduna torkoa, baina ez. Momentuz asko disfrutatzen eta gozatzen. Azu bainat? Ba, oain dikan mejotzeko asko do, Ta mejotze zeitu behar da hemen, egunero lan egiten, eta egunan baten aukera haietzen bada ongi, eta bestela hemen zeituko da afizionatetan guzti. Ba, behonda izuela, eskarrik asko. Zuri. Beno, bikote bikaina, anaiak bezala, esan du Beñatek. Eta, bai, bikote erra osatu dute. Eta hortxe duzu, lehen aipatu dugun irudia, Antxon Pebet, 23 urtekin goean zerraldo aurkitu zuten pilotariaren irudia. Eta sari banaketari ekitera doaz. Dena prest dagoeneko podiumak, mailak, sariak eta sari emaileak. Eta denen buru sari banatzailea Jose Mari Mitxelena. Antxon Pebeten aita, txuriko hori beste ama dela uste dut. Ezkerreko hori. Bai, eta zapia duena Beatriz Untzue, Amasa Villaunako alkatea. Eta Unaxilanda ikusi dugu, jauzia emateko askorik ez duela behar, ez dago bere esku erabakia. Baina dena dauka, profesionaletara jotzeko dena dauka, eta apezetxea bera ere hor dabil. Dena den saia daitezela klasean, badazpada ere, hori bezalago etorkizuni etzegoak. Bai. Hor oinarri on bat ezartzen baldin badute. Gainerakoak ere presio txikiagoarekin bizi ahal izango dituzte. Lehenbiziko partidan emakumeetan txapeldun orde. Ez, hauek... Paleta gomakoak ditu, bai. Paleta gomaz txapeldun orde geratu direnak. Arruti eta Iraola. Zurbildarra eta Tolosarra. Kopa eta Sardoa. Sari honak ikusten dizki hau hemen ibintzat, urdai ezpigoak ere baditu tartean, eta ez tek txarra. Eta txapeldunak orain. Paletako txapeldunak. Kolorisuak eta dotoreak gainera. Festetan da, Bilabona, Amasa Bilabona, Santio festetan. Eta gaur Santio 3. pilotalekuan festa. Eta orain bai, eskuz emakumeetan txapeldun orde, Ainhoa Ruiz de Infante, Otxandiarra, eta Nora Mendizabal Ando Aindarra. Ordezko lanetara etorri da. Ruiz de Infante, Miren Larrartek eskuak minberatuak eta
pena galante izango ziren Larrartek, hemen bertakoa izaki klub honetakoa finalera iritsi eta finalari uko egin behar izateko eskuko mina handia izango ziren. Eta txapeldunak Uharteko klubaren ordezkariak Laia Salsamendi, Etxaurin bizi den Izabarra eta Anne Mendiburu Uhartearra. Klubeko kide, adiskide eta Bilabonan txapeldun. Honda izuela. Gehiago izan dira. 7 eta huts irabazten hasteak lagundu die, hein handian. Horrek beste lasaitasun batekin jokatzen utzi die eta gehiago izan dira. 22 eta 9 azken emaitza. Eta azken sariak banatuko dituzte orain. Sagardori Gorrutzi. Elizegita gertu da biltzata. Antolaketa lanetan, Elizegi, besteak beste. Hemen oso gertukoa, Astea Suarra. Eta hau ere enpresa handietatik kanpo geratu zen, baina ez du pilota bazterrean utzi. Txapelketa honetan parte hartu dik, baina ez dik finalera. Final erdietan galdu noski. Ez dik finalera iristirik izan, ez. Eta hemen aurtengo Santio txapelketaren Antxon Pebeten oroimenezkoaren gizonezkoen finalean galtzaile izan direnak. 11 eta 12 joan dira. 12 berdintzeko aukera ere izan dute, baina handik aurrera mendean hartu dituzte favoritoek, APZ-etxeak eta Landa. Eta txapeldun APZ-etxea eta Landa. Bikote handia. Afizionatu mailan harliteken honen txuena, honena ez esatearen. Eta una islandari koska gainera iota altura horretan txapela jarri ardionak ere. Berak beharko dik makortu. Bai, Antxon Pebeten gurasoak. Hauek ere handia ditut, baina behira, koska dihetxi. Lana gerrazteko. Zaintiraturen bat emateko ere. Beno, Antxon Pebet zenaren gurasoen eskutik. Txapeldunei oroigarriak. Eta txapel handia. Eta behondeiela gurasoi ere. Bizitzan gauza gorri bali da hori izango dek eta hemen egotea estimatzeko. Bizi izan ezpadu ege, irudika daitekeen saminik bortitzena. Beno, honen bestez txapeldunen irudiarekin, gizasemeetako txapeldunen irudiarekin emango diogu gaurkoari bukaera. Jon Eskudero, adiskide, eskerrik asko gaur ere. Lanak errazteagatik eta berriz arte. Eskerrik asko Xabier eta hurrengora arte. Eta gogoratu, hurrengo itzordua pilotarekin, ostegunean San Inazio egunez izango dugula. Zarauzko aritz bat alde pilotaleku ederrean izango gara Mastersarekin, CaixaBank Mastersarekin. Lehenbizi Beserian, Agirre eta Eskutza, Salaberriaren eta Arangurenen aurka, Salaberria azkenean hor sartuko da. Jokoan eta maila nagusian berriz, aze partida, Jaka eta Zabaleta, Artolaren eta Martijaren kontra.
Eta honen bestez gaurkoari amaiera emango diogu, eskerrik asko pilotazaleok afizionatu mailako pilotarekin ere konektatzeatik, eta berekin bat egiteatik, eta plazer bauzue, ostegunare arte, izan ongi! Hemengo diru kontuak eramateko behartzanako